Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Egunon, arratsaldeon, gabon entzule, eta hori guztiak zuri ere bai, Aneslaba Serrano, zer moduz? Uxu errei gorraiz, kaixo, oso ongi, esanen dut, zuere bai? Ni bai, eta ez dizut abixatu aurretik, baina galdera bat, Ane, badakizu zenbat garren saioa dugun zuk eta biok Berria FM-en? Ba, ez dakit, baina ja badira batzuk. Ez du bota zerbait probatzeko edo nik esango dizu zuzenean. Ba, ez dakit, ez dut ideiarik ere botazuk bai. Bale, kontua da, despistatu nintzela ni ere, eta zenbaketa egin dut arestian, eta aurreko saioa izan zen 30 garrena gurea. Bai, uau. Eta ez genuen ospatu. Ez genuen ospatu. Eta, bueno, beraz, gaurko hau, entzuten ari zaren hau entzule dagoeneko gure, noski, gure 30 garrena da, eta gainera iruditu zait polita gogorarazteko, esaten denez, edo bintzat sumatzen dudan ez inguruan beldur bat, 30 bete, 30 urteak bete, eta ja heldu garela, irtzen garela, ba zergatik ez esan Berria FM ere iritsi dela 30 garren hortara. Bueno, ba, bai, beitu, zer eginen diogu ospatuko ditugu 30. Ospatu behar dira 30. Bai. Oso ongi. Ez da izanen krisirik, 30 betuzen dituen jendearen kasuan bezala, edo behintzat askoren kasuan bezala. Bueno, hau nahi nizun, bota. Esandakoa, 31 garren saioa dugu guk hemen, Aneslabak eta nik Uxuerreik Berria FM-en eta pozik segitzeko, jakina. Noski oso pozik. Eta orain bai, bigarren galdera bat zuretzat, Ane, oroitzen zara, bai, oroitzen zara justu otsailaren 14an aurtengo, noski, bai, otsailaren 14an argitaratu genuen saioaz? Otsailaren 14koa. Hori izanen da, maitasunari buruz egin genuena, ez? San Valentin eguna eta horla, freskatu beharko nuke oroitzapena, baina ustut orduko hartan hitz egin genuela maitasun erromantikoaz, ez? Eta, bueno, okerez banaiz, merkantilizaziotik eta San Valentin egunez arago aritu ginen, Karmele Jaiorekin ere, ez? Bai, Karmele Jaio ere bazen hor tartean, justo, bueno, iaz argitaratu zuelako Maitasun Kapitala izeneko liburua, non aritzen zen batez ere maitasunaz, bai? Eta bai, hori ere izan genuen, bueno, egia esan da, oso egoki aukeratu genuen gaia, otsailaren 14a izan da, bai. Batiko aritzen nintzen, Bai. Bueno, izenare esango dugu, maitasunaren aldamioak du izena saio horrek, eta bertan duzue, entzun gai, txukun gelitu zen. Gainera, eta esan daiteke, ez da spama hau egin daiteke, ez autopromozio hori, entzule, hortxe duzu. Baina zertarako ekarri duzu hau dena, hoxu, Bai, hori da, bale. Bai, argudiatuko duteki esan da bestela arraroa baita. Kontua da, ontarako ekarri dut San Valentineko hori gogora, ze okerrezan naiz, hortan bai, aritu ginen maitasunean arakatuz, maitasun erromantikoaz, nabarmendu genuen batez ere, emakumeen bizitzetan, eta nahiko beharturik edo inposaturik, ze toki zentrala ematen diogun maitasunari. Barkatu moztea, saio horretan Irene Arraratxi ere eskatu genion zerbait, ez? Bai, eskatu genion hizkuntza laritzari ere erreparatu geniolako, eta uste dut eskatu geniola esplikazezan maite mindu aditzaren atzean, bueno, komposizioa, edo zergatik maite mindu minarekin, ez? Maite eta mindu, bai, ez dut gogoan oso ongi entzumarko dugu, berriro, agian. Bai, hori da, bueno, eta bueno, barkatu segi. Lasai, esateran indoana da. Kontua da, orduko hartan ere esan genuela San Valentin egunak nola funtzionatzen duen neurri batean, bueno, probetxu ekonomikoa ateratzeko, bai, negozioa dela azken finean, eina handi batean, eta gainera orduan, okerraz naiz, esan genuen, gainera negozio hori ez dadin mugatu soilik bikotekidea duten horietara, bilatuak zituztela ordurako formulak bikoterik ez duten horientzat, ez? Bai. Bai, otsailaren 14an, eta orain, aipatuko dudan, hontan, total, badela, egun bat, propio eskainia bikoterik gabekoei. Eta joan zaigu data, eta aipatu gabe, baina uste dut erreskatatu dezakegula.
Azaroaren 11 da bikoterik gabekoen nazioarteko eguna. Abeitu. Azaroaren 11 eta joan Pasatu daia. zitzaigun. Bueno, egia esan bestea bezain gutxi interesatzen zaite, nik uste. Azaroaren 11 hau. Bai, niri ere bai, baina badakizu halako egunek uzten dizkigutela batzutan titular politak edo titularrak, behintzat. Ja, ustut badakidala zertaz ari zaren WhatsAppez bidali zenidan albiste hori, ez? Bai, hori da, eta igual, misteriorik gabe aipatuko dugu hemen zein zen bidali nizun titular hori. Bueno, euskaratu dut ala moduz, baina hauxe litzateke. Bikoterik ez izateak 180 handitzen du depresio izateko aukera gizonengan. Hori da. Ikerketa baten arabera, edo bestela esan da. Bikoterik ez duten gizonek 180 aukera handiagoa dute depresioa izateko. Titularra hori zen, eta nik klikatu nuen, eta zuk ere bai. Bai, klikatu genuen, noski, bai. Eta bueno, kontua zen beste ikerketa batzuk egin dituztela aurretik ere, eta orokorrean bikoterik ez dutenek, ez dakit depresioa izateko aukera gehiago dutela, baina gizonek are gehiago, ez? Emakumeak baina gehiago. Bai, eta horregatik nahi genuen nabarmendu batez ere, ez inolaren nabarmentzeko dependentzia dugun bikote kidea izatearekin edo ez izatearekin, hori ez, baina hori da atentzioa eman ziguna. Ze bikoterik izateak edo ez izateak dakarren kalte balizko, kalte emozionala asko handiagoa da gizonengan, eta bereziki maila ekonomiko altua duten horiengan. Zergatik interesatzen zait niri hau nabarmentzea, batez ere, badirudielako, eta behin berriz nabarmendu dugulako, emakumeek kasi garrantzia handiago ematen omen diogula maitasunari, ezta? Eta ematen du guk behar dugula gehiago bikotekidea dugula sentitu, eta hori ere, uste dut maitasunaren horretan ere aipatuko genuela. Ematen du bikotekiderik ez duen emakume batek kasi porrot egin duela, hori, esan zego askotan, eta begira, Bai. Bueno, hori da, esanguratsua batetik, eta bestetik ere bitxia zen, edo, interesgarria ze arrazoi ematen zituzten emakumeek ez dateko hainbeste, ez dakit, menpekotasun handi hori gizonek bezain beste, ze... besteak beste aipatzen zen lagunarteko sare sendoagoak dituztela, ez? Eta bikotirik ez izateak bentsat kentzen dizkiela gainera ezkontza barneko arazoak. Nola baito, hori esaten zuen testuak, ez? Bai. Ez dutela hainbeste sufritzen badutelako aski sare sozial sendoa, lagunak edo hurbileko jendea zer delare, eta gainera behitu bentsat aurrezten zituztela movida horiek, bai, txia da, ezkontza barneko arazoak, hori esaten zuen hitz ezit, zokeretz naiz, eta gero sare afektiboen ingurukoa ere nahiko besanguratsua da, eta, gizonek alakoak sortzeko dituzten gabeziak eta arazoak ere islatzen ditu, ez, Bai, ikusten duen, ikuste zaintzak zetoki duen, akaso, emakume edo gorputzez disidenteen arteko harremanetan, zaintzak paper importanteagoa duela, bistaratzen da edo demostratzen da adibidez datu nahiko bitxi honetan. Eta hori da. Eta, nik azken apunte bat, orain oroitu naiz, ikusiko zenuen, baina Irantzu Barelak albiste honen aitzakian txio bat jarri zuen umore tonuan, ez? Hori bere estiloan, ez? Nahiko ona zen txioa esan denuke, ezakit ikusiko zenuen pentsatzen dut, eta esaten zuen nolabait ez itzazue zaindu bakarrik hiltzen dira, edo lako zerbait, albistea jarrita. Eta, besterik gabe ikusten badituzue iruzkinak, eta, beste behin ere jaso zituen irainak, ikaragarria, beti bezala. Geroago, justo gai horren inguruan hitz egin dugu, eta sakonduko dugu nolabait, baina tira, sareetan batzuei jasan behar dutena ikaragarria da, eta, Irantzu Barela oso adibide argia da, baina besterik gabe iruzkin umoretsu bat egin ziolako notizia honi. Eta oso argia zen tonua, guztiz argia. Besteak beste honengatik ere ekarri nahi nuen, beraz ederki zure apuntea ane, eta, hauxe zen, egia esan da, horretarako aprobetxatu dut, bikotekiderik gabekoen nazioarteko eguna pentsa. Ohartzerako orduan gauza asko azarbak, ez? Gauza asko, songi dakizu gauza asko, dakartzala azarbak. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Eta aurten, azaroak ekarri digu batetik, eta ezinbestean, iazko azaroaren 30 ekartzea gogora.
Alegia, Euskal Herriko lehenbiziko greba feminista orokorra. Bertan dugulako Urtebrana, Bai, eta hori behitu, joan den saioan hain justu ere ekarri genuen gogora Uma Aulazia politologarekin, hori egin genuen, ederki gainera ez da? Bai, eta oso gustora gainera. Eta bueno, igual oso agerikoa dau, baina noski entzule, azaroa berez da aspaldi indarkeria matxistari erreparatzeko hilabetea, edo esanen nuke arreta berezia jartzen zaiola garai honetan nazioarteko egunaren aitzakian. Eta ezinbestean hori nahi nuke egin orain ere. Ze, bueno, hurbil dugu azaroaren 25, indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna, eta momentu egokia iruditu zaigu, ona indarkeria matxistaren adibide diren zenbait albiste ekartzeko. Ze askotan esaten dugu ezin ditugula podcastean kontatu indarkeriarekin lotuta egoten diren albiste guztiak, bestela saio guztietan horretaz hitz egiten egonen ginelako, eta beste gai asko daude hemen jorratu nahi ditugunak, baina oraingoan bai azken egunetan irakurri ditugun titular batzuk ekartzea erabaki dugu indarkeriari buruz arituko garen honetan. Bai, batzuk esan duzu eta ederkian ez, naizta hau esan, aitortu gaur bai eginen dugula, bueno, ez dira izanen azken 2 astetan irakurri ditugun titular guztiak, baizik eta lagin bat, mordo bat lirateke bestela, izugarri, asko. Hori da, oraingoan ere hautatu behar izan dut pixka bat, bai, baina bueno, bai, lagin bat behintzat bildu dut. Hasian, bai. Kasu zehatzak aipatuko ditugu, baina horren aurretik asteotan jaso ditugun datu batzuk ere emanen ditut. Izan ere, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak jakinarazi du 3.300 salaketa inguru irregistratu dituela urteko lehen 10 hilabeteetan. Iaz, urte osoan bezain beste, pentsa. Eta 2024a bukatzeko 1000 gehiago izanen direla ere kalkulatu dute. Horrez gain, jakin dugu apirilean ireki zutenetik urriaren 30 arte Nafarroako sexu indarkerien arreta integraleko zentroak 258 emakume hartatu dituela. Eta datu hauek ikusita gobernuak iragarri du berritu eta hobetu eginen dutela emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko erakunde arteko akordioa, indarkeria matxistaren esparruan lanean diharduten erakundeen arteko koordinazioa eta biktimei eskantzen zaien arreta hobetze aldera. Eta horiek guztiak Nafarroari loturiko datuak dira, ez da esan dituzunak, eta, bueno, esanen dugu, puskaka eman behar hau badela, dakizu entzule, Euskal Herrian hainbeste administraziok, hainbeste eskumen izatearen ondorio, ez da? Bueno, gure mugek balintzatzen gaituzte besteak beste ontarako, eta datuak biltzeko eta bateratzeko askilan sentitzen dugu hori, benetan, kazetariek askotan ikusten dugu hori rollo bat da, kaka bat da. Baina, bueno, horiek Nafarroak orduan. Bai, horiek Nafarroan, esan duzunarekin, portzierto ados, noski, baina izan naiz arrantzan alere, eta bueno, argazkia gehiago irudikatu arazten lagunduko duelakoan, Jaurlaritzaren datuak ere baditugu, alegia Arabakoak, Bizkaikoak eta Gipuzkoakoak, eta 3 lurralde horietan guztira 6.513 salaketa erregistratu ziren emakumeen aurkako indarkeriagatik. Hoiek baldin badira orduan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bildu zirenak 2023an, gutxi asko badugu esatea, 9.000 izan zirela, ez da, kasik 10.000 salaketa izan zirela bilduak, noski, Ego Euskal Herrian 2023an. Hauek guztiak indarkeria matxistagatik oroar, ez da? 10.000 bat, Ego Euskal Herrian iaz, eta bueno, ikusteko beraz, 2024ak zehargazki edo datu utziko digun. Bai, nire ere horrela atera zait kalkula, baina berriz diote daukagun informazioarekin. Bai, beti daude hemen, Izozmendiaren punta da ikusten duguna, asko dira puntan dagoeneko, beraz pentsa zenbat diran urpean. Hori da. Dena dela, datu ez gain, badituzu titularrak, ez da, batu ditugu titularrak, titular gehiagoane. Bai, dena ez dira datuak, kasu zehatz batzuen berri ere izan dugu azken asteetan, izena bezenekin, eta behitu aurrekoan Inigo Errejonen auziari buruz solasean, nabarmendu genuen toki eta esparru guztietan daudela erasotzaileak, baita gurean ere, eta gainera, bueno, justu azken aldian, hainbeste hitz egin dugunez musikaren munduko matxismoaz eta, bereziki deigarria egin zait, asteotan ezagutu dugun kasu bat. Entzulek, seguraski ikusiko zuten notizia, baina gogorarazteko modukoa iruditu zait, azaroren 5ean jakin genuelako Lehendakariz Muertos taldeak bere gitarrista, Iban Carmona taldetik kanporatu duela, prozesu judizial batean akusatuta dagoelako sexu indarkeriagatik.
Eta beraz, aurrerantzean ez da Lehendakariz Muertoseko kide izanen, prozesua bukatu eta gertatutakoa argitu arte behintzat. Taldeak komunikatu batean jakinarazi duenez. Eta bueno, esaten zuten oharra zabaldu baino 2 egun lehenago izan zutela Carmonaren kontrako akusazioaren berri eta aho batez hartu zutela kanporatzeko erabakia. Eta horren berri izan genuen bai, Instagramen, ez dakit beste sare sozialen batean ere eman zuten informazioa, baina Instagramen argitaratu zuten komunikatu horri esker bai, dena dela zehaztu dezakegu, ze honezkero, eta handik biharamunean edo, ez da, handik 2 egunera gertatu zen hau, Lehendakariz Muertosekoek oharra ezabatu egin zuten sare sozialetik. Hau da, Bai. argitaratu bai, baina gero erretiratu ezabatu egin zen esplikaziorik, beste esplikaziorik eman gabe kendu zuten komunikatu hori sareetatik. Hori da, ezabatu egin zuten, baina ordurako zabaldua zegoen komunikatu horretan esaten zutena. Eta hausue, honekin lotuta, nik kontutxo bat aipatu nahi nuen, ze halako kasuak ateratzen direnean, eta erasotzailearen ingurukoek esaten dutenean aurretik ez zekitela ezer, niri egia esan nahiko harrigarria egiten zait, ze, oraingoan, adibidez, prozesu judizial batean sartuta egon arte, ez dute taldetik kanporatu, eta esan dute aurretik ez zekitela duz, ez? Eta ez zekit, hainbeste ordu pasatzen duzunean, dituzunean pertsona batekin, musika talde bateko kideek, denbora asko konpartitzen dutelako, harritzen nau taldekideek ez jakitea bere laguna erosotzaile bat denik egia esan. Eta ez dute esaten, ez dute esan nahi kasu honetan horrela denik, eta aurretik bazekitenik ez dute ideiarik, eta ezin dut hori esan, baina ez dakitxika. Arraroa bintzat egiten zait. Bai, batzuetan nik uste normala dela, mesfidantza hau, edo behintzat duda hau sortzea normala da, ez da, pentsatzea jakinen zuten edo ez, eta ze beste susmo bat izan daiteke pentsatzea, kaso hori jakinarazi duzutela, bazekitelako bestela ere estanda ginen zuela nonbaitetik eta enteratuko zela jendea, ezta? Eta pixka bat aurrea hartzen, bestela ere gertatuko zen edapen horri, ezta? Bai, ez dakit kasu honetan nola izan den, baina ohikoa da, ez? Halako zehaztapenak irakurtzea, eta ez dakit, niri pixka tarraroa egiten zait, besterik gabe. Bai, dena dela eta aipagarria iruditzen zait, Lehendakariz Muertoseko, auziaren berri izan genuen egun horretan berean ere, gertatu zen beste, antzeko ez dut esanen, baina indarkeria matxistarekin loturiko beste notizia bat izan zen musika arlokoa. Zergatik ze egun hortan, eta baitu justu hau ere, Iruñean kokatu dezakegu, Iruñean Lehendakariz Muertosek ez ezik apoteketaldeak ere, argitaratu zuen komunikatu bat, esanez, lotua zegoen indarkeria matxistarekin hori ere, horrituko zara nik uste. Bai, dioztun bezala oso jarraian izan ziren biak, esan nuke albiste berean jasoak zeudela berrian, baina igual beste hau ezena inbeste zabaldu taldea zelako inezaguna. Zakit, baina, kasu honetan abeslaria, zen ez? Bai, hori da, kontua da, apoteke musika taldeak esplikatu zuela zergatik zuen utzia taldea Julen del Valle abeslariak. Alegia, gaur egun dagoeneko etzen taldeko kide Julen del Valle, baina esplikatu zuten zergatik joan zen, hilabete batzuk lehenago, dirudienez joan zenean ez baitzuten esplikatu zergatik. Eta orain jakinda, zabaldu dutenez, eraso matxista bat tartean zegoelako joan zela. Eta orain erabaki dute, hori esplikatzea. Hori da, eta oharrean, okerez banaiz, esaten zuten ez salatzeak errealitate hau ikusezin egiten duela, edolako zerbait, eta argudioetako bat hori zen, ez orain nik uste dut, ariketa bat eginen zuela taldeak behintzat, itxura denez, isilik ziren orain arte, eta sentituko zuten akaso konplize zirela, esaten ez bazuten, edo zintzoagoa zela behintzat esplikatzea, egin duten, naiz eta berandu edo hilabete batzuk behintzat beranduago izan den. Dena den, apotekeran sartu nahi nuen, baina ez dakit, moztu dizute horre hitzartzea, ez dakit. Lasai, oso ongi ekarri apotekerena ere bai. Dena dela, beste pare bat titular irakurriko ditut, eta Iruñean jarraituko dugu, izan ere hemen lan egiten duen kiromasajista bat espetxeratu dute indarkeria matxista egotzita. Haren 3 bezerok salatu dute sexu erasoak egin zizkiela masaje saioetan, ikerketa zabaldu dute eta epaileak ebatzi du akusatua zigortu dezaketela gutxienez 3 sexu eraso delituengatik. Baina biktima gehiago egon daitezkela ere uste dute.
Erasoak 2023ko uztaila eta 2024ko otsaila bitarte gertatu ziren, eta biktima guztiek adierazi dute akusatuak masaje saioak baliatu zituela emakumeei ukituak egiteko. Ta niri honek, irakurri nuenean, Tolosako osteopataren kasua gogorarazi zidan, arkere kontsultetan egiten zituelako erasoak. Bai, aprobetxatzen zuelako, ezakitelako espazio, berez konfiantzak egon behar luken espazio hori, aprobetxatzen zuelako, ez da, eraso egiteko bai. Eta beitu, egia da, horretan, gainera, hasieran uste dut, bi emakumek jarri zutela saiakera, baina gero gehiago ere, atera ziren esan behar nuen, gehiagok ere salatu zuten alakorik. Eta Iruñeko honetan, enuke nahi, baina zuk esan duzu, momentuz dira 3 salaketa, ea zertan gelditzen den, atera litezkeelako gehiago, erne izanen gara dena den, bai. Bai, ikusi beharko da. Eta, albisten zerrenda, indarkeria matxistaren adierazpen larrienarekin bukatuko dugu. Katalunian desagertutako Irungo emakume baten senarra atxilotu baitute, emaztea hil izana egotzita. Emakumea berez 2022ko abuztuaren 12an desagertu zen, La Morera de Montsant, Kataluniako udalerrian, han zuen bizitokia. Orduan Mossoek hartu zuten ikerketaren ardura, emakumea desagertzearen atzean krimen baten aztarnak egon zitezkelakoan, hasieratik susmagarritzat jo zutenaren senarra, eta orain atxilotu egin dute, uste dutelako esan bezala emakumea hil egin zuela, eta gero haren gorpua desagerrarazi zuela. Eta hilotza ez da oraindik agertu eta ikerketa zabalik dago. 2022an izan zen kasu hau, eta urte horretan beste 5 hilketa matxista egon ziren Euskal Herrian, hortaz emakume hau urte horretan indarkeria matxistaren eraginez hildako 6. litzateke. Eta bukatzeko kasu horrez gain, hilketa saiakera bat ere izan da egunotan Euskal Herrian, Pasaian, zehazki, 35 urteko gizonezko bat atxilotu zuten pasaren igandean, labana batekin bere bikotekidea hiltzen saiatzeagatik. Eta emakumea Donostiako ospitalean hartatu zuten, eskuetan zauriak zituelako. Erne entzun dizut esandako guztia, baina egia da bitartean baliatu dela tarte hau, sakelakotik sartzeko berriaren indarkeria matxistaren mapa hontan, bai, konsulta egiteko eta datu orokorra biltzeko, eta berriak egindako zenbaketaren arabera nabarmenduko dugu 2003tik Euskal Herrian indarkeria matxistak 124 emakume eta 12 haur hil dituela. Ados, eskerrik asko, datu hori ekartzeagatik Uxue, eta hauek ziren gaurko apuntatuak nituen albisteak, en fin, ze panorama. Bai, eta ze gorputzaldia uzten duen beti alakoak, mintzagai izateak, baina, hau izanik panorama komeniko da kasuko gora ekartzea, zein diren azararen 25erako mobilizazio deialdiak izanen baitira. Bai, hortik dituzu, ez? Badakizu zentzuk diren. Bai, hemen ditut, eta, mobilizazio guztiak jasotzea zaila da, noski, baina behintzat 5 hiriburuetan izanen direnak aipatuko ditugu. Gasteizen, San Anton plazatik abiatuko da manifestazioa, arratsaldeko 7etan, Bilbon Jesusen bihotzetik aterako dira 7etan, hori ere, Iruñean Gazteluko plazan batuko dira 8etan, Donostian Bulebarretik aterako dira 7etan, eta Baionan Herriko Etxearen aurrean elkartuko dira 6:30. Hauek, noski, azaroren 25ean aurten astelenez. Ederki, hori esan da, eta entzule guztiei mobilizazioetan parte hartzeko eskatuta, aurrera ginen dugu? Bai, baina aurretik azken gauza bat, mugimendu feministak azaroren 25erako aukeratutako leloa ekarriko dugu gogora, aurten indarkeria matxistaren aurkako egunean aldarrikatuko dute denek hartu behar dugula ardura. Eta leloa hauxe da horregatik. Ez bazara konponbidea, arazoa zara. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Eta esanen dut berriz, Ez bazara konponbidea, arazoa zara. Esan dugu hori duela leloa mugimendu feministak, eta nahi nuen berriz azpimarratu, ze laguntxo, seguro nago ez dela batere erosoa ohartzea norbera ere badela problemaren parte askotan, batzuetan, askotan. Eta horregatik seinalamendua alakoetan, nolabait behatza goratuta, ez da gugana jarrita, zure aurpegiari zuzendua ere izan daiteke. Seinalatu beharko dugu gure burua, ez da? Egin dezagun ariketa denek. Bai, aliatuen gaia ere atera liteke hemen, konplizeena eta aliatuena.
Bueno, eta gaineran ikusten noizbait esan dugula, ez da? Eta nik ere nahi dut berriz esan prest nagoela, saio oso bat ere dedikatzeko, are gehiago egiteko monografiko bat konplizei eta aliatuei eskenia, eta gelitu dadila hau esana, Bai, ez dakit nola da olakoetan, harrian idatzita edo gelitu dadila promesa hau, Bai, ez da, bai, nigatik oso ongi, eta, bestela lasai, ze gordeko dugu korte hau nonbait, eta gogora hasiko diogu elkarri. Vale, kordeko dugu hau, eskerrik asko bai. Eta, dena dela, seinalatze hori aipatzen hasita, ze ari naiz nolabait imaginatzen nola bideratu konversazioa gaur mintzagai dugun honetara, asmatzen dudan, eman dezagun indarkeria matxista dela alako mapa handi bat, edo paisaia handi bat, eta jarri behar dugula fokua, edo labur esan da beitu, beste modure matera esplikatuko dut. Indarkeria matxista hain dago zirrikitu guztietan zabaldua, ezinen genukela saiatuta ere guztia bildu saio batean, ezta? Ez da indarkeria matxistak eragiten duen espazio guzti horiek ere, ezingo genituzke aipatu bakarrean, adierazpide guztiak ere ezinen genituzke aipatu, nekez eginen genuke, baina gaur horregatik seinalatuko dugu propio joko zelai bat. Joko zelai bat, espazio bat, gaur mundu digitalera goaz. Ikusteko joko zelai horretan zeinen eroso mugitzen den indarkeria matxista edo matxismoa ere, bai, nabarmentzeko horixe, zeinen eroso ibiltzen den mundu digitalean. Eta dira, egiari zor gainera, zehaztuko dugu hain justu ere, horretan jarri dutela arreta, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoek ere, azaroaren 25erako aurkezutako kanpaina horretan, bai. Kasu horretan, hau da aukeratu duten leloa. Indarkeria matxista ukatzea, haren alde egitea da, batu gaitezen geldiarazteko. Hori guztia digitaleari. Begira. Hori da. Haze meloia mundu digitaleko indarkeriarena, Bueno, meloia eta gainera alako espazio, nola esaten da, lingirdatxua edo nahiko lokaztua, ez da mundu hori guztia. Bai, iruditzen zait, akaso asko ez garela kontziente interneten eta oroar espazio digitaletan matxismoak dituen, nola esan, arnasgunez, edo. Bai, hor ere dituen arnasgunez, ez da zenbat tokitan dituen, izan daiteke hori, eta behitu, gako batzuk, honezkero, ze kontua da, hartuko zen jendea, seguru aski, edo jende asko, kontua da, alako espazioetan gero eta gehiago ari direla bistaratzen ideia matxistak, diskurso antifeministak, eta gainera batzuetan nire iruditzen zait, kasik kamuflaturik ere ari direla zabaltzen, ez? Progresioaren izenean hitz egiten duten batzuen agotan ere ikusten ditugu alako ideia, behintzat suabesan da arriskutsuak eta askotan jende oso gaztearen ere ikusten da hori batez ere. Bai, alere hemen nik nabardura bat egin nahiko nuke, ze ikusia dut sare sozialetako matxismoaren kontrako kanpainak eta oso bideratuak daudela jende gazteari, zeta belaunaldiari eta lakoei. Eta bale, ados, baina ez dakit pixkat arriskutsua egiten zait pentsatzea giza talde horretara mugatzen direla alako korronteak. Bai, ez egia da, eta eskertzen dut hori esan izana, ze banuen nik ere ideia hori buruan zirika, eta ez dut ustez. Hortara mugatzen denik, nahiz eta bideo askotan, ez da audio askotan edo, igual profil hori den gehien ikusten dena, hor ere duda, argitu beharko genuke, baina bai, arrazoi. Bai, eta batez ere kezkak bultzatuta diot hau, ulertzen baitut sare sozialetan, oroari interneten, gehien aritzen direnak aski gazteak direla, baina, inorez da salbu, eta bestela ere hobe dugu denek jakin zer gertatzen den espazio digital hoietan, ze azkenean gizartearen beste beso baten gisakoa da, ez? Bai, beso bat, bai, ongi dago eta beste ezakit metafora bat dena, baina, ispilua dela ere esan liteke, ez da? Bai, hori da. Hor, sare sozialetan ikusten den hori gu gara. Gu, modurik orokorrean noski bilduta, baina gu gara, eta bai, gehienez ere da erreminta bat gizartearen, ez? Beso bat, bai, gustatu zait hori, bai. Eta, ja gauzak esplikatzen hasita, esplikatu ditzagun, ez da denentzat beste asko ere, eta emanen dut hitz gako bat honen guztiaren erdian, hitz gakoa hauxe da, manosfera. Eta hitza eman bai, baina ez dugu guk esplikatuko, ez? Ez ni, oitu olakotan edo beti naiz oso zalea, oso delegatu zalea,
balin badakit norbaitek badakila nik baino asko zobeki zerbait egiten, nahiago dut kasi txanda pasa egin eta delegatu. Manosfera zer den esplikatzeko, berdin, egia esan da. Delegatu bai. Delegatuko dut oraintxe bertan bai. Ea Asier Arizkorreta, Emagin elkarteko formatzailea, maskulinitatean eta maskulinitatearen deseraikuntzan aditua. Ongi etorri Berria FM-era. Kaixo, mila esker. Kaixo, Asier, ongi etorri. Kaixo. Eremu digitaleko indarkeria matxista hitz egiten hasi gara, eta ez beti, baina batzuetan lokatzetan eta sakonetan murgildu aurretik behar izaten dugu argi pixka bat, zenbait kontzepturen gainean. Eta gaur bai sentitu dugula horretarako premia apur bat, manosfera izanik esan bezala aztergai duguna. Egia da, Asier, esanaiari, hitzaren beraren etimologiari erreparatuta badugula pista ugari ateratzea. Ikusia dugu ingelesetik hartutako hitza dela, osagai dituela man, gizona, eta esfera. Esana da, adiera 2000 hamarkadan edatu zela, batez ere arlo digitalean, interneten, orduan agertu zirelako ezaugarri honetako espazio, sare, multzo mordoa. Baina zehatzago behar dugu jakin, Asier, esandako ez aparte, zer da manosfera? Edo agian pluralean behar genuke galdetu, zer dira manosferak? Berez manosfera da, misoginian eta antifeminismoan oinarritutako foro, webgune eta edukien multzoa, ez? Eta multzoa beti ere saretua dago. Ez dago zira independenteak, beti dago zerbait komuna, ez? Egin artean, eta badago informazio trukargeta bat, eta badago dozkate bere eztabaidak, baina beti ere misoginia eta antifeminismoaren barruan. Eta diozun pluraltasun hori, ni uste oso interesgarria dela, eske gai oso zabala da. Bere baitan misoginia eta antifeminismoa leku askotatik altzaio heldu. Orduan, izan dezakegula, manosferak baditula ate asko, ez? Ez badezu erosten diskurtso bat, lasai edukiko dituzu beste 11 hor. Ez zure atentzioaren zain. Orduan hori izango zen manosfera. Eskaintza zabala ez da nahi adinak hasi diskurso antifeminista, ez da misogino erosteko edo konsumitzeko, eta ez dakit hau Asier akaso etxeko definizioa den, baina hau zuria ditu eta okurritzen zaigu definizio informalagoa, ez, etxekoagoa, nioen bezala, zakit gizonak gizonkeritan edo behintzat gizonkeria, matxista hortan aritzeko espazioak direla dirudi, ez da, manosfera hauek? Bai, guztiz. Azkenean manosferaren baitan topatu dezakegu genealogia matxista bat, ez? Hau da, nondik, argudiak eta matxistak eta pentsamolde guztiak hor topatu ditazkegu. Aniztasun hori guztia, hor daukagu, orduan ez izonkeritan aritzeko espazio bat, guztiz zuzena. Hor daudela diogu, baina non daude kokatuta bat zere Asier, toki askotan, esan diguzu, markatu, ate asko daudela bertara sartzeko, baina adibidez eta lurreratzeko adibide hauek ze sare sozialetan daude alakoak? Sare sozialetan guztitan topatu ditazkegu. Zita YouTubetik, TikTok, Instagram, direla ezagunenak, hor eduki desberdinak, baina hor daude guztiak. Eta gero dauzkagu foroen mundua, ez? Eta foroen mundua horko manosferaren errege da foro kotxez, famatua, eta Reddit ere bai, zaguna da, eta gero badago beste bat, mendik ez dela oso ezaguna, baina da 4chan, ez? Eta hori kuriosoa da, justo foro kotxez, bada kotxen inguruko foro bat, baina mugitu da, ez, haien edukia. 4chan baita ere, da manga eta animearen inguruko, foro bat, eta desbiratu da. Orduan, nola baita, hori ez, hartu dute bere lekua hor, eta egin dira foroien eta horren bidari, bai.
jatorrian kotxeen ganako, ez, interes hori, ez dakit batak nola ekarri duen bestea, akaso oraindik ere batez ere kotxei buruz hitz egiteko sortua zenean, edo horretarako erabiltzen zenean, akaso bazelako dagoeneko oso espazio maskulinitatua, eta horrek, ematen du espazio egoki bat esan dezagun alakoa garatzeko, igual batak horregatik ekarri zuen bestea, ez da? Bai, guztiz, azkenean dira leku batzuk non ez dagoen filtrorik, ez? Edo zertan egon behar. Eta orduan topatzen da momentu bat, hori, manosfera bat, ez? Leku bat non emakumezkoak eta disidentziak ez dauden gonbidatuak, ez? Hori da beste klabetako bat, ez? Kanpotik zure sentitzea gonbidatua hor parte hartzea, ez? Osea, komentario bat edo zerbait edo galdera interesgarriren bat proposatzen baduzu, segitu honekiko dituzu 100 pertsona zure aurka, Eta, hor, askatasunaren izenean, ez dago filtrorik, ez dago ezerrez, orduan, hor, dena ateratzeko, eta iritzi guzti horiek kalean esan ez dituzten, ezin dituzten esan iritzi horiek, hor botatzen dituzte, ez? Eta, hortik sartzen da, horrelako giro bat. Imaginatu dezakegu ze mezu klase zabaltzen dituzten hoietan, filtrori gabeko mezu matxistak ez da, baina badute obsesio berezirik, gairen batekin tematzen dira bereziki? Vale, gaiak dira oso anitzak. Lehen esan duan bezala, badaude, egonezin askotariko pertsonentzako edukiak eta gaiak, ez? Beti ere misoginia eta antifeminismoaren barruan, ez? Baina, badaukagu, adibidez ligatzearekin interesa handia daukaten gizonak, ditzen zaie PUA, pick-up artist, ligoteoaren, sedukzioaren artistak. Beti dator ingelesetik, baina Midtown dala men going their own way, dala erabakitzen dutena bere bizitzan zehar emakumeekin harremanik ez eukitzea, badaude incels, hauek zagun nagoak dira, involuntary celibates, eta gero ja dago, politikoki, diskurtsoa garatzen dutenak, beti ere baita ere humorearekin eta horrelakoekin, ez? Orduan, helburua zein izangotan, alde batetik, kasua irabaztea, ez? Jendeak beraiei begiratzea, entzutea, eta beste bat da dirua. Zein dugu, baina, lortzen dute dirua, eduki hauetatik. Nola lortzen dute dirua, Asier, ze bai ikusia dugu, askoren atzean etekin ekonomikoa ateratzea dago dela helburua, ezta? Baina nola, ez? Itxura batez edo, ez jakina denarentzat hontan, ni neu adibidez, zaila zait imaginatzean nola foro batean, eta a priori soilik ideia konpartitzeko eta eztabaidatzeko den espazio horretan non dago etekin ekonomikoa ateratzeko nahia eta aukera, nola funtzionatzen du? Adibidez, YouTube eta streaming plataformek badute monetizaziorako aukera eta ja bakarrik ebisitekin lortu dezakete dirua. Horri gehitzen badiozu, Patreon bat edo mikromecenazgoak kanala apoiatzeko, gehiago, ez? Txartzen baduzu bideoan iragarki bat, gehiago, ez? Ere bai, baude batzu sartzen dituztenak produktu konkretu batzuk, ez? Adibidez, kurtso bat, edo eduki esklusiboa, libururen bat, edo kamisetak ere bai sartzen dira, eta hori guztia, hori da sartzen den dirua, Eta gero ere, azken aldian ikusten zaie geroz eta gehiago, hori ez, konferentzietan eta horrelako eventotan, eta ere kobratu egiten dute. Orduan, horiek dira dauzkaten moduak. Moduak horiek,
Eta kaso pista ugari eman dizkiguzu imaginatzeko nolakoa den giroa oro espazio horietan, baina nik interesatzen zait berezeki jakitea adibidez, Asier, nolakoak diren dinamikak, alegia, alako espazioetan, konferentziak eta alakoak igual, adibide konkretuagoak dira, baina eman dezagun foro kotxes edo aipatu duzun foro horietako batean, ezta? Nola funtzionatzen du, alegia, badago lider bat edo figura bat agintzen duena eta beste jarraitzaile mordoa zinguratua, harremanak dira horizontalagoak eta iritzi batek balio du besteak bezain beste sortuko dira alako dinamika batzuk zein dira? Bai, biak ematen dira, Badaude eremuak non badauden liderrak eta horiek dira kurtsoa eta egia saltzen dutenak, horiek dira YouTubeen dauden guztiak, eta gero foroetan baita ere daude lider edo iritzi liderrak, eta hor eztabaidak ematen dira, eta badago jendea, foroetan normalean ikusten da baita ere, zeinek darama denbora gehiago, esperientzia, zenbat komentario, eta bar, eta horrek ere ematen ditu prestigio bat, eta botere bat, Orduan, hori, zu askezea iritzia botatzeko, baino tera gabe, pixkat gaitik, misoginiatik eta antifeminismotik, eta orduan, badaude hor pertsonai batzuk, horiek ez dute, ez daukate foretatik nik uste dut, ez dela inbeste diru ateratzen, hor badago jendea, komentatzen duna badaudela igual alderdi politikoak, hori natzean, eta bar, ni ez daukat batere ardi, hori ez dute ikastu, izan daiteke, ze interesatzen da, diskurtso hori egotea baizaretan, eta baikalean. Baina, izan daiteke gai bat, irekitzea, en plan, ni esplikatuko zergatik ez dut nahi harremandu emakumezkoekin. Eta jendea, apoiatzea, eta enpresten zaitu, animo, hori ematen da, bai. Hori adibide bat, eta egia esan da duda dugu hemen, nahi ditugun ez da, esplikazioak ematen ditugun enean, erreproduzitu bertan esaten direnak, ez da ideia horiek, baina ikusia dugu, eta hori, akaso, zuku izanen duzu baiestatzea hasier, egiten dutela batetik eman dezagun, indarkeria matxista adibidez ukatu hori existitzen denik, ez da, adibidez, eta, horrek bat egiten du adibidez, aurten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoak ateratako leloarekin, ez da, nolabait, jartzen dute auzitan, ukatzen dira indarkeria matxista alako espazioetan, baina beste batzuetan, ez dakit, sartu dira alako ideiak, non, red pill ikusi dugu ditzen diotela, hori igual zuk esplikatuko diguzu zer den, baina nolabait, haiek diote, nolabait esaten diote, irakurleari edo, irekiaraziko dizkizu begiak, ikusizazun egia ez dela feminismoak saltzen dizun hori, baizik eta beste hau, ez? Hori red pill kontzeptuarekin hasten dira esplikatzen. Esan pistaren bat gehiago emanen diguzu, korronte horri buruzko hasier? Bai, red pill da nolabait, red pill da metafora bat, datorrena Matrix pelikulatik, zakite ikusita daukazuten. Aukeran ematen dionean, ez da? Aukeran ematen dionean. Bai, hori da. Pilula urdina hartu edo gorria hartu, eta batak dakar egia ikustea, eta besteak, nolabait ez jakintasunean segitzeko aukera, ez da? Pixkat hori da. Hori da. Hortik hartutako metafora da, gorriak hori, esnatzen zaitu matrizetik, eta egia ezagutzen duzu. Eta, orduan rezpilak dira, egia ikusi dutena, edo erabaki dutena bide hori hartzea, ez? Eta konturatu direnak, sistema dala, hori ez, feminismoak kontrolatzen duen sistema dala, gizonezkoak dala biktimak, ez? Piskat, gizonen kontra dijoan sistema hori, baina baita ere, ez bakarrik feminismotik, baita ere hor sartzen da, ekologismoa, antiarrazismoa, antikapitalismoa, guzti hori nolabait sartzen du poltsa berdinean, eta hori, azkenan red pill da, hori, egia dakina, egia ikusiruna, eta nahi duna, bestei lagundu, ez, nolabait. Bere kontrapartean dago blue pill, ez, zango zien, gizon,
erabaki dutenak ez ikustea egia, eta ere lotzen da asko macho alfa, macho beta honekin, ez? Blue pill izango zen beta bat, zuzenean. Eta gero gainera, beste gizonei, edo jendeari, pixkat baztertzeko edo, pixkat distantzia jartzeko red pilletik, badago baita ere beste termino batzuk, adibidez, soy boy, ez? Mutil soja mutila, ez? Direla como biguñagoak, direla afeminatuak, eta pixkat kontsumitzen dituztenak hori ez, alimentu femeninoak, soja, tofu, hararia ordez, ez? Adibidez. Bero dago Sims, ez? Sympathics, ez? Pixkat traduzia dago pixkat pagafantas, ez? Izango zan hori, insulto bezala. Eta gero ja dago okerrena dela manbina, ez? Dela vagina eta man enarteko fusioa. Ez hori da, gizon, feminismoaren diskurtsoa erosten duten gizonak, ez? Profeministak eta behidia okerrenak, ez? Repilentzako. Orduan, bueno, hor sortu dituzte pila bat kategoria eta pila bat etxai desberdin. Ni egia esan nahiko harrituta nago kontzeptu hauen guztien inguruko azalpenak entzutean, orain ez nituen ezagutzen, eta nahiko beldurtuta esanen nuke, ze iruditzen zait, agian uste duguna, baino antolatuago daudela eta zabalduago, ez? Bai, momentu oro, beraien diskurtsoa naiz eta egon saretan, zuzenduta dago komunitate bati. Azkenean dira komunitate bat, eta komunitate hori dira pertsonak, errealitatean dauden pertsonak, ez? Orduan askotan, bai egiten dela proklama bat, errealitatean impactu bat sortzera. Ni hori bizitzen dut adibidez eskoletan, mutilekin dagonean, erreproduzitzen dituzte diskurtso batzuk, eta adibidez, saioa pikutara botatzea, bada batzuen helburua, eta da, horietako batzuk esan dulako. Bai badu impactua, eta badago dakit antolamendu oso konkretua, oso estrategikoa, baina bai realitatean impactu batera zuzenduta. Eta hori dena manosfera osatzen dutenei buruz, ezta? Baina suposatzen dut haiek ere izanen dituztela profil batzuk jomugan bereziki. Hau da, jakin nahiko nuke ze emakumek edo genero disidentek jasotzen duten violentzia maila handiagoa manosferaren gandik, ze pentsatzen dute izanen direla, ez batzuk, zehazki. Jotzen dute guztiaren kontra, Transa, komunitate transa dago asko paigatzen du, hau, dira oso transfoboak. Naiz eta adibidez Matrix pelikula eta beraien reptil hori bi emakume transek egin zuten. Baina bai, emakume heteroen kontra, gertu dauzkaten emakumeen kontra ere, impactu handia dauka. Eskeda guztiaren kontra, Eta esan genezake joera hauek boladan direla, nolabait? Edo beki esan da, aipatu dugu manosfera kontzeptua behintzat 2000ko hamarkadaz geroztik joan dela zabaltzen, batez ere teknologiaren erabilera orduan hasi zelako, baina interneten eta sare sozialen erabileraren hazkundeagatik ez ezik, ze beste korrontek edo modak lagundu alakoak indartzen? Badago lotura bat manosfera eta ben komentatu dugu, anti-ekologismo, racismoa, eta dena sartu daiteke deitzen dena alt-right, ez? Alternative right, eskuin alternatiboa, eskuin berria edo. Eta hor, jaso da manosferaren diskurtsoa, hor horrek lagundu du, baita ere dago oso lotuta kriptotxamponen munduarekin, pixkat ere, interneteko munduarekin, baina batez ere nire ustez da,
feminismoaren aurrera pausoen aurrean dagoen erreakzionalismo bat, ez? Orain badaukagu sare sozialak eta hori, eta hor erreflejatzen da baita ere, ez? Baina nik esango nuke dela feminismoaren erreakzionalismo bat. Ados, ederki, hasierari ezkorreta, Emagin elkarteko kidea, mila esker gurekin izateagatik eta kontu hauek argitzen laguntzeagatik. Mila esker zuei. Mila esker Asier. Gerarte. Aio. Bezan, agur. Hau ezakit esperoko zenuen transiziorako aukeratuko nuenik. Bagi esan ez. Bueno. Betizu da, ez? Betizu bai, bete taldearen esaidazu kanta. Hori da. Bueno, a ber, ona da kanta, ezakite besteren bat ere banuen okurritzea ez da bururatzea, baina kontua da ekarri dudala, zergatik, bai, ez, ulertuko zenuen behintzat. Bai, bueno, hau, asko gustatzen zitzaidan bere garaian, baina oso ongi gogoratzen, baina harreman virtual bati buruzkoa zen, ez, nola bai? Bai, aipatzen du txata, aipatzen du ari dela beste norbaitekin sarean zehar txateatzen, eta, bueno, kontua da, hau, kanta hau 2004koa dela. Bitu, 2004koa, 2004koa dela, eta, bueno, pentsatzen dut kalkuloak eginda, orduan hasi izanen ginela, edo hasi izanen zirela, bueno, chat bidezko harremanak, edo behintzat, Messenger, bai, sare sozialak borborka, eta ordutik garatu dela gaur arte, eta, bueno, gaur egun ekarri dituen guztiak ekarrita, ez da, orain, arestian hitz eginda Asier Arizkorretarekin, gehiago dakigu, bueno, besterik gabe kanta bat ekartzea, edo zerbait jartzea gustatzen zaitze, behar izaten dut, elkarrezketak eta gero ez dakizukane birkokatzeko tartetxo bat, pausatxo bat egitea. Bai, hori esan bai digeritzeko pixkaten entzundako guztia, ez? Eta aurrengora pasatzeko. Bai, eta gaur baditugulako, ez? Utzi dizkigulako perla asko Asierrek, bai, orain baditut buruan pixkat bueltaka, eta gainera arekin hitz egiten genuen heinean, ez ditut denak bota batean, ze bestela hasiko nintzak hemen hizketan eta gelditu ez, baina gauza asko bururatu zaizkit, ezakit zuri, baina nik baitu apuntatu ditut gainera batzuk. Bale, bota. Nahi baduzu. Ze, bueno, ni sentsazio lehen aipatu dana pixkat beldurtutan gelditu naiz, eta ez nituen ezagutzen bera aipatutako hainbat kontu, baina bueno, hortaz aparte nahi baduzuzuk zerge komentatu zehazki. Bai, ni aditu izan gabe noski, baina bai, naizela erabiltzaile sare sozialena adibidez, eta ikusi ditutalako batzuen, bueno, agerpenak eta ikusten ditut, ez da, adibide batzuk, eta Asierri esan diodan bezala, nik ere dut ez ditudalako erreproduzitu nahi gehiegi, bertan botatzen diren ideia asko, baina, bueno, ikus ezagun zenbateko den larritasuna, ez da, arazo honena adibidez, korronteetako bat, edo behintzat, ezakit praktika deitu edo praktiketako bat, ikusi dudana sare sozialetan, body count izenekoa da. Body count, entzuleak ulertu dezan, deitzen diote, adibidez, eta batez ere, emakume batek duen balioa kalkulatzeko formulari, edo. Alegia, body counta zer da, kalkulatuko dute, emakume baten balioa zeren arabera, zenbat jenderekin larrua jo duen, horren arabera. Gero eta harreman gehiago eduki orduan, eta balio txikiagoa duzulakoan. Eta horrela, aprobetxatzen dute, nabarmentzeko, emakume batek hori proportzioan alderbez dela, ez da? Balio galtzen duela, eta botatzen dute gainera, nork egon nahi du mundu guztiarekin larrutan egin duen emakume batekin. Bai, nik horri buruz, adibidez ez dut ikusi, adibidez Instagramen eta ez nago, baina Twitterren olako artikulu bat zerbait atera zitzaidan, eta ikusi nuenez, terminoa bera, jatorriz, gainera, gerraren esparruarekin lotuta dago edo, baina bueno, ustut bideojokoen munduan erabiltzen zutela edo dutela, eta egiten dio erreferentzia borroka batean hildako etxaien kopuruari, body count terminoa beraz bitu. Gainera belikoa, eta ekarri dugu zertarako eta ontarako, ez? Eta, bueno, azkenean ez dakit, emakumen sexu desira epaitzeko eta estigmatizatzeko beste bide bat da, ez? Mendeetan zehar egin dena, baina orain, olako termino berriak sortzen dituzte, baina azkenean gauza
gauza bera da, Bai, gauza bera, eta, bueno, gainera dudarik baldin badago, body counta aldre besaplikatzen da kasi gizonen artean, ez da? Bueno, epaituko dugun noski eta emakume batek, hainbatekin izan baldin badu sexua epaituko dugu hori, alderantziz, gizon heterosexual baten kasuan aldre bes izanen da, eta kasi, gara ikurrak balira bezala aldarrikatuko dituzte emakume horiek. Hori da, prestigio gisa edo, Bai. Eta honekin batera, emakumeen kontrako mezuak ugari, ez ditut aipatuko ere, baina adibidez lehengoan agertu zitzaidan Instagramen hor kuskusetzen ari nintzela bideo bat, non kazetari bat edo persona bat mikrofono batekin kalean ari zen beste batzuei galdetzen, ia izanen luketen sexua neska honekin, bai, beste neska batekin. Eta haiek eskatzen zioten, honen arabera, altxa dezala besoa goraka. Besoa goraka altxatu, ikusten zen bazituela hile batzuk besapean, eta orduan ez arekin ez zutela izanen sexurik. Bueno, eske... eta holakoak agertzen zaizkizu publizitate moduan, edo no agertzen zaizkizu? Bai, ikuste badutela, aipatu duen bezala Asierrek fondoan behintzat engagement edo, olako asmo bat, eta gero akaso dirua ere egonen da, baina, ikuste ezagun nolako ideiak zabaltzen diren, eta ezakit, igual ez, baina suabeak izanen dira, seguru asko, bertan aurkitzen alko diren gainerako beste batzuekin, ukatzeraino, indarkeria matxista, aipatzen genuenez. Dira, esan dakoa, koordina bat hemendik ez da, jarretuko dugu ze bestela, en fin. Bai, baina, behintzat egia da, eskerrik asko Asier berriz, entzuten hariko bazara hau, eskerrik asko Asier arizkorretari, ari esker identifikatu dugulako hobeki zer den manosfera, zer diren manosferak, ulertu dugu zer diren, zertarako, nola funtzionatzen duten, eta, hortara mugatuko bagina ere, ez da? Ondan, hemen etengo bagenu saioa ere, alferrikakoa editzateke izanen bat ere, hori, ikasi dugulako, baina, alako egin nola erantzun, alegia korronte antifeminista hauei nola erantzun, igual hori ere beharko dugu jakin, edo saiatu gaitezke bertan arakatzen. Edo behintzat, igual ezpada soluzio erabatekorik oraindik ere, behintzat ikusiko dugu ze aukera ditugun. Ez da aurre egiteko, hausnartu dezagun hortaz. Bai, baina zuk eta biok bakarrik ez dugu eginen, ez? Zuk eta biok gauza asko, baina hontan nik beti, lehenago bezala, delegatu, laguntza eskatu, eman pasoa, ane. Bai, gure hurrengo elkarrizketatua agurtuko dugu, gurekin baitugu Maider Galardi, kazetari eta ikertzailea. Ongi etorri berriz ere berria efmera, Maider. Aigo, eskerrik asko ze ilusioa aspaldiko. Bai, zer modun zaude, ongi, Maider? Bai, ondo, egia da, azaroaren 25-aren bueltan pilatu zizkigula gauza asko, eta orduan azkeneko egunetan pixka bat estresatuta, baina pozik ondo. Eskertzen dizugu tartetxo hau egitea. Dena dela, sentipena dut nik ikusten, ez zaitut ikusten askotan, baina irakurtzen zaitugu astero berrian, Maider, ostegunetako zutabean, okerraz banaiz, ostegunetan, bai ez da, la repetit zutabean, irakurtzen zaitugu bertan, irakurtzen zaitugu gainerako, karteletan, solasaldiren batean aritzekoa zarenean eta igual hemen merezi du aipatzeak, sare sozialetan ere jarraitzen zaitut, zenbaitetan, alegia, bazabiltza, horietan, hori batugu esatea, eta Instagramen ixan ez dakit zuk segitzen duzun, ari baikara ikusten jendea errenkadan bertatik iesi, Maider? Nik oraingoz segitzen dut, eta oraindik ez dakit oso ondo nora joan behar deten, hori talantza hortan nabil. Ez dakit erabat joan behar deten eta geratu behar naizen, hor nabil, agian zuek elkarrizketa duta gero agian zerbait argiago izango dut. Nik uste asko garela nora ezean, edo ez lekuetan, ez da, bertan galduta. Dena dela, Maider, hau, aipatu nahi nizun, baina gaur, sare sozialen ilunari ari gara begira batez ere, indarkeria matxista erreproduzitzeko lekua badelako, nabarmen, eta manosferari buruz aritu gara arestian Asier arizkorreta emagineko kidearekin gainera. Ikusi dugu zuzeu ere ari zarela, batera edo bestera gaiari buruz gogo eta egiten, besteak beste EHUk antolatutako solasaldi batean aritu zinen irailean Irantzu Barela eta Marta Frankorekin, baina nahi nizun galdetu horregatik, feminista gixara, zer nolako espazioak dira sare sozialak zuretzat eta non ikusten sentitzen duzu violentzia? Niretzako dira oso toki kontraesankorra segurazki, badira ere bai batzuetan egon nahiko ez nuken tokia, baina sentitzen duten toki bat, batetik bai bataliatu behar degula,
Eta, bueno, hori uste dut, eta sentitzen dut, ez dela modu bakarra, batzuk hautatu dugun tokia dela, edo gorputza ere zareetan jartzea, diot, feminista guztion izenean, ez? Batzuk prest daude, beste batzuk ez, eta bueno, nik hautatu nuen baiet. Gero bai egia da, uste dutela, emakume eta gazte bezala, eta askotan, bueno, pixka bat, arlo publikoago batean edo lan egin izan egun emakume gazte bezala, saretan ez egotea zaila dela, ez? Batzuk autua egiten dute ez egoteko, baina ez dakit, bezalako kapital simboliko edo kultural metatua duten gizon helduago batzuk ez dute zertan egon, ez? Ez dute disputatu behar leku hori norbait izateko, guk aldiz, sentitzen de batzutan bai egon behar degula. Eta violentzian hon ikusten deten, uste dut, erreproduzitzen dela, eta kontua dela, bueno, olako oihartzun edo resonantzia kaja moduan funtzionatzen dutela sareek, eta orduan, nere kasuan, bizidet, noizbait, ezakite, mespretxuz, edo gutxietxiz, edo inkluso ja momentu batean irainka azitzaizkigunean, nere kasuan, iritzi edo analizi politiko bat emateagatik. Eta iritzi eta analizi politiko hori emateagatik gorputz jakin batetik. Baina, badago zareetan indarkeria, askoz ere zabalagoan, ez? Gaur egun ezakit eta agian emagineko kidearekin hitz da, neraben arteko bikote harremanek segurazki beste dimentsio bat hartuko dute zareetan, edo bulinak ere beste dimentsio bat ardezake zareetan, eta askotan indarkeria horiek daude zeharkatuta indarkeria matxista, ez? Orduan, bueno, nik ikusten dut erreproduzituta gizartean ikusten duguna, baina agian erresonantzia haundiagoarekin. Gainera, kontua da batzuetan diskurtso antifeministak elikatzen direla gizonek soilik beren artean hitz egiten duten espazioetan, manosfera deitu diegu hoiei, baina naiz eta horko zinatzen diren, hortik espazio eta foro itxoietatik ateratzen dira gero, eta zuzenean egiten diete eraso beste gorputz batzuei, ezta? Bai, manosferak, incel komunitateak, incluso ultraizkuinak, aurkitu du hor toki bat, ez dana bakarra, uste detena bai biderkatzen dela, ikusita zeinen eskuetan dauden sare sozial nagusiak, horregatik uste dut importantea dela esatea, bezalako diskurtso batzuk ere badaudela, hau da, ez direla bakarrik alako diskurtsoak edatzen diren eremu bat, baizik eta, kontra hegemonikoa diren ahotsak ere jaso ditzakegu, edo behintzat Marta G. Frankok esango lukeen bezala, internet bere garaian eta kasu honetan isazare soziala edo garaiko Twitterrez jaio zen, ez bakit intentzio inocente horrekin, jada hasieratik batzudelako beste korporazio batzuk atzean, baina bai behintzat ilusio batekin informazioa horizontalagoa izan zitekeela. Kontua da, zeinen esku geratzen diran sare horiek, ja geroz eta ageriago agertzen zaizkigula alako mezuak edo alako diskurtsoak. Orduan batetik uste dut ondo jakin dituzela erabiltzen sareak, eta beraz alako diskurtsoak jende gehiagoren gana iristeko katea direla, baina baita ere uste dut algoritmoak ezakizuek isa sare sozialan egiten duzuen froga, zera azaltzen zaizuen zuretzako denean, edo zuk jarraitzen dituzun hoiek diotena irakurtzerakoan, edo zuretzako dioen horretan, ez? Eta zuretzako horretan, oso polarizatua diren mezua jasoko dituzu, eta batez ere algoritmoak irakurri duena, zuk sortzen edo produzitzen edo retuiteatzen duzun horren oso kontrakoa. Horrek ustez, azerraldi bat sor dezakelakoan, eta beraz zu saltxan edo zestran sar zaitezkelakoan. Edo nola ere, klaro, bi arrazoi horiengatik
bihurtu ahal izan dira, eremu gero eta hostilagoak izan daiteke. Eta askoz ere impunitate gehiagoz zabaldu ahal izan dira gorroto diskurtsoak. Eta argi eduki dezagun zertaz ari garen, eta, sareetan ez dabiltzanek ere uler dezaten, zuk adibidez, Maider, zer nolako jazarpenen lekuko izan zara? Baduzu baten bat buruan, bereziki esanguratsua iruditzen zaizuna? Bai, babitu, hasieran nik esango nuke, ezakit, adibidez berrian lanean ari nintzanean kazetari bezala, baina egunkarian, gertatu izan zait, ados ez dagoen jende bat, edo nire ikuspegia batzutan feminista ezana, ados ez dagoen jende batek, esango dugu, besterik gabe eta euskeraz, besterik gabe baldin bada, esan baldin badaiteke, mespretxatu edo gutxietxea izan hautela gazte feminista bezala, ez? Eta hor gogoratzen naiz, egunkaria gainera, neurri batzuk edo hartu zituela momentu horretan. Hori, zer jakingo du neska gazte honek, ez dakit zerri buruz, eta bat. Eta hor, hor badago violentzia bat, baina hori esango dugu orain arte, ordura arte edo, ikusi genuen hate guztia edo, gaztelaniaz edo produzitzen zanean. Gero, nik normalean euskeraz sortzen dut, eta orduan, ez sentitzen nun euskeraz sortzea bazela alako eremu seguru bat edo, eta hori frogatu nun, pikararekin elkarrizketa bat argitaratu nun euskeraz, baina gero itzulita publikatu zuten. Eta itzulita publikatzerakoan, bai ikuspegi ultra eskuindar batetik, edo muturreko eskuinetik, eta baita ere, ter kutsua zuten mezu batzuk bai ailegatu ziren, hauek zerari dira, emakumeak ezabatuko dituzte, edo bai zera orain monstruek ere menstruatzen dute, eta alakoak, ez? Irainka, baina gehiago edukiari edo. Eta ian eretako hirugarren saltoa etorri zan, iaz, udaberri hontan, Euskadi Irratian Iker Iraolak eta biok egin genuen elkarrezketa bat, emakumeen parte hartze politikoari zegokiona, eta kasu horretan ja iritsi ziren nahiz eta euskerazko edukia egin genuen, iritsi zan alako hate bat, batetik gaztelania, nola burutik jota gendela eta esanaz, eta batez ere, batek esaten zuen, hauek zeratu beharko genituzke, ez? Gati batu beharko genituzke. Eta beste batek esaten zuen, oso eskuzabala zera esanaz kartzelaratu behar direla bakarrik. Eta kutsu, ezakin nola esan, mehatxu kutsua zuten mezu batzuk ailegatu ziren olatu horretan. Eta beraz, hor ere, aipatzen genuenak edo gure edukiak bazuen zarbidea, balako erasoak, eta gainera matxistak eta misoginoak zian erasoak jasotzeko kanala edo ziren, ez? Gure edukia zen aitzakia. Eta azkenekoa horrela niri ja sartu zaiten haula, ardura gehiago edo, izan da, duela gutxi hasi naizela lehioan unibertsitatean klase ematen, eta eskatu nuela, ea baten bat kotxe zijoan eta elkarrekin juteko edola, holako mezu bat, euskeraz ere bai, eta kasu honetan gaztelaniaz erantzun zidaten, Euskadi Irratiko horretan egon zen euskeraz erantzun zuenik, baina oraingoan gaztelaniaz erantzun zidaten batetik, ezakite, nerekin kotxean jutea zala, tiro bat buruan jasotzea bezala, eta beste batek esaten zion tiro bat edo denuntzia faltsu bat, ez? Eta orduan konturatu nintzen, gutxi gora bera, bazekitela zeinekin ari ziren interlokutatzen, etalako kasualitatean nik ere Euskal Gatazka eta feminismoa landu dituten bigaiak izan da, bigai horiek hartzea nime atxatzeko, ez? Eta horrek beste maila bateko ardura puntu bat edo larritasun puntu bat eman zidan, konturatu nintzelako ez direla hausazko edo kasualitatezko markajeak, baizik eta ondo zekitela zeinekin ari zian.
Orduan pixkat, bilakaera hori da, ikusten detena. Eta ipatu zuzuk ere, Maider, bueno, askotariko jendearen kontrako erasoak izaten direla, eraso misogino hauek, alegia askoz profil anonimoagoen kontra ere egiten dute, baina ez da kasualitatea ez, hain justure diskurtso feministak, askotan diskurso feministak zabaltzen dituen gorputz baten kontra ala egitea erreakzio modura, ez da? Hor igual, ez dakit larriagotzen diren edo argiago ikusten duten alako personek hor jomuga zein duten, ez da? Nahi nizuke dena den, Maider, galdetu, honen aurrean, alakuei kontra egiteko prebentzioa dute asko kaotan, eta bai, ez da, hezkuntzatik hasita, eta, oinarritik hasita bai, baina batez ere, eta hori diote, batez ere kontuan izanik, zibererasoak eta sareko matxismoak gizartearen beraren isla baizik ez dela, ez da, horiek gu gara, ez da, gizartea dago hor parte hartzen. Dena dela, ondorioak jasaten ari garelarik, planteamendu zuzenagorik ez, baina dagoena badagoela ikusita, neurri zuzentzailerik edo zer egin daiteke behintzat honen kontra? Bitu, zuk aipatu ez du ez, alako, ezakit, diskurso feministak edatzen ditugun aurka, edo gorputz disidenteak izan aldiren horien aurkako erasoak diala, eta uste azertatu alizatekela ezatea dela indarkeria matxista, baina jatorri politikoa duen indarkeria matxista badala, ez? Markajea politikoa dela. Eta hortaz, aurrekoan ere esan un beste solasaldi batean, eta uste badala ere, nolabait eremu batzuk konkistatu izanaren erreakzio bat dela, ez? Eta ni askotan geratzen naiz esperantza horrekin, edo ilusio horrekin, edo grin horrekin, esateko, erreakzio hau baldin badago da norabaitera iritsi galako, ez? Horregatik, nire asko kosta ez zait, eremu batzuetatik juta edo ez. Egia da, beste toki batzuetan, alako jokabidea jasan dituzten emakumeek, eta gorputza jarri duten bestelako sujeto aspiratuek eta disidenteek, bai, dituztela aliantzak beraien artean, ez? Esate baterako, gogoratzen naiz, iaz, telebistako tertuliakide hainbatek, egin zuten saretzea eta argitaratu zuten iritzi artikulua. Eta nik uste nahi eta nahi gabe edo eman daitekela ere saretze hori sarean ari dan jendearekin. Aurrekoan ere eztabaidatzen beste kide batzuekin zen izan zitezken neurri zuzentzaileak, ezakin neurri zuzentzaileak egon daitezken ezarri ditzaketen plataforma hauek jakinda Instagramen esate baterako ezinezula titiburu bat erakutsi eta horregatik zentsuratzen zaituztela, ez? Ezakit asko espero dezakegun plataforma hoien gandik direnean eremu bat alako diskurtsoak zabaltzeko. Baina bai ustez guk bai egin ditzakegula hainbat gauza edo gogoeta egin dezakegula, eta askotan badirudi sareko kontuak dira, baina zuek aipatu dezuen bezala, sare horren atzean norbait dago, ez? Eta gizartea da, eta orduan, kalean antolatzen geran bezala, edo kalean autodefentsa aldarrikatzen egun bezala, gian sareetan ere autodefentsa aldarrikatu beharko genukela, eta gorputza jartzen duten persona horiei, nolabaiteko babes eremu bat sortu. Ez dakit, okurritzen zaite, aurreko hauteskunde kanpainan, ez? Alderdi politiko bateko hainbat hautagai emakume jasandako saretako hate, arrazista eta matxista guztiaren aurrean, imaginatzen dute alderdiak babesa emango zuela, baina zergatik ez diegu eskatzen, ez alderdiei bakarri baizik eta gorputza eta hautsa jartzeaz okupatzen diren beste lan eremu batzuei, adibidez, kazetaritzari, ez? Zergatik ez diegu eskatzen erakunde horiei edo lantoki horiei nolabait blindatzeko gorputza jartzera prest dauden edo gorputza jartzeko prest dauden pertsona horiek. Blindatzeko, eskaintzeko baliabide batzuk, ez dut esaten izan daitezke baliabide juridikoak, izan daitezke beste babesgune batzuk, zergatik ez dugu pentsatzen gure lantokietatik jendea egon dadin erosoago gorputza jartzen duenean edo izena jartzen duenean, ez? Nik uste hori pentsa dezakegula. Eta gero baita ere, nola
nola egin aurre eta nola salatu, ez? Batzuk Anelindaneren kasua berria da, eta ark erabakizun evidentzian uztea, are gehiago salaketa jartzera jutea, eta alderantziz mozalega aplikatu zioten, ez? Ezakit, irantzu garelak denetariko praktika jarri ditu mai gainean, batzutan hasieran agian askoz gehiago erantzuten zuen, orain ez dauka erreparorik blokeatzeko, ezakit beste batzuetan ikuste oso ondo dagoela, Zuriñe Rodríguezek ere noiz behinka jasan izan duenean, erantzun bat edo emateak gortuta jartzen egun gainontzeko zibernautek edo, ezakit okurtzen zaizkit hainbat ideia, baina iruditzen zaitena da igual honi buruz pentsatu beharko litzatekeela gehiago eta estrategia bat markatu. Bai, argi dago arrazkoa izanen dela antolatzea eta saretzea, ezta, haiek antolatuta daudela badakigu, eta azkenean, pentsatzen dut helburuak izan beharko lukeela sare sozialak bizigarriak, eta hori ez ezik atsegingarriak ere izatea gorputz guztientzat, ez, Maider? Bai, hori da, beti gaude borrokan, eta Laura Muelas de Ayalak beti esaten du, ez? Borroka bera izan daiteke desiragarria, baina baita ere plazerrean pentsatu behar dugu, eta gozamenari tokia egin behar diogu, eta gaur egun ia edonork erabiltzen ditu sare sozialak, eta nik ere erabiltzen ditut aizirako, esan dezakegu. Gerran egotea aizia ere muan ere, bada, sare sozialetan ere, da etengabe gerran egote sentsazio bat, eta nik uste dut ere, bilatu behar ditugula zirrikituak, disfrutatzeko, ez? Gogoratzen naiz, bai Mirengilok eta jaiei buruz alako gogoeta feministak egin zituzten beste hainbat ekintzaile eta pentsalarik hori aipatzen zutela, eta nik uste pentsakera aldaketa horrek askorako balio izan zigula, ez? Beti erantzunean egoteaz aparte, edo aldarrikapenean egoteaz aparte, azuiten zaigula jaiak, gureak ere badirela, eta gurea direla diogunean, da jaia guretzako disfrutagarriak izan behar dutela, ez? Uste, zareak ere izan beharko liratekeela, eta bide hori ere aztertu baino gehiago arakatu behar degula bai noski. Maider Galardi, kazetari eta ikertzailea, eskerrik asko, guztiak esplikatzeagatik eta tartetxo batez itzultzeagatik, Berria FM-era. Mila esker. Eskerrik asko zuei, plazerra behitu, plazera zitza egiten bukatu dugu, eta hoiz izan da, plazerra niretzako zuekin izatea. Desarka, Maider, mila esker. Agur, ondo izan. Eremu digitaleko erasoak salatzen jarraitzeko. Berria FM. Egin Berria Laguna. Berriako podcast feminista. Onaino gaurkoa, eta hau izan dugu Uxue gure Berria FM-eren 31. saioa, ez da? Hala esan duzu. Bai, 30. langa horia pasea, hau 31. eta 32. Bai, sartzen. Baina, 32. ere entzule izanen zaitugu plazerez eta beste gai batzuk, mintzagai. Eskerrik asko bertan egotegatik. Hori da, besarka bat. Berria FM.